ari da gertatzen, ez? Zigorren arintze bat ematen ari da, zer ari da gertatzen bakarrik bai da bai legearekin? Bueno, gertatzen ari dena da, lege penal berri guztiekin gertatzen den moduan, aplikatu egin behar dela atzeraka lege hori baldin eta mesedegarriagoa baldin bada zigortuarentzat. Zigortua izan den, atzean zigortua izan zen personarentzat. Kasuan, zigor batzuk dira mesedegarriagoak edo leunagoak esango genduke lehen zeudenak baino, eta beste batzuk ez, beste kasu batzutan igo egin dira zigor horiek. Eta berrikusten ari dira, kasuz kasu, aurreko zigorrak. Kasu batzutan, auzitegi batzuek pentsatu dute, hausnartu dute, eta erabaki dute berrikusi egin behar zirela eta jetxi egin behar zirela zigorrak, eta beste kasu batzutan ez. Eta gertatzen dena da, izugarrizko korapilo juridikoa dagoela, hain zuzen ere, ez dakitelako ondo, ez dakigulako ondo zer aplikatu. Edo hobeto nola aplikatu. Kasu guztietan automatikoki horrela aplikatu behar den, edo ez. Oso korapilatxua da juridikoki, baina galdera zehatzagorik egiten badiazu saiatuko naiz erantzuten. Bai, esan genezake... Baina galdera, gauzatxo bate baita ere... Argatu, bai. Argitu nahi nuen. Orain indarrean sartu diren, urriak zazpian indarrean sartu diren zigor leunago edo basuago hoiek aplikatzen ari zaizkie momentu honetan urriaren zazpitik aurrera burutzen ari diren horrelako delituei. Ez pentsa bakarrikan atzerak aplikatuko direnik, baizik eta momentu honetan aplikatzen ari dira eta aplikatuko dira etorkizunean ere legea aldatzen ezan bitartean. Eta nik uste dut denak zirela oso konstiente, zigor batzu jetxi egiten zirela, garbi zegoelako. Beraz, legeak berak barnebiltzen duen arazoa ez da, agian interpretazioan jarri beharko genuke fokua, zer deritzozu? Barkatu, ez dut ondo entzun hasierakoa. Bai, legeak bere muinean ez, beste lege batzuk bezala, aipatu duzun bezala, hori barnebilduta bazet horren, ez da izan inolako sorpresarik. Interpretazioa agian izan daiteke muinean dagoena? Interpretazioa baino nola aplikatu behar da. Jo dezagun, adibidez, goiko zigorrekin gertatzen dela batzu jetxi egin direla. Eta pentsa dezagun, persona bat zigortua izan dela iraganean, zigor altugo batera. Hori jetxi egin behar da derrigorrez. Derrigorrez, zigor hori gaur egun ezin ditzatekelako jarri. Eta bestalde, beko zigorrekin gertatzen dena da, bai, oieke bai, jetxi egin direla, baina aurreko legearekin zigor hori jarrita eta gaur jarriko litzaioken zigor berbera baldin bada, edo antzekoa edo barruan baldin badago, orduan elitzake aplikatuko, eliatu egin naiz, berriro saiatuko naiz esplikatzen. Beko zigorrekin gertatzen da arazorik handiena. Zeren eta jo dezagun, orduan jarri zitzaiola persona bati 4 urteko zigorra. Eta gaur jetxi dela minimoa 2 urtetara. Baina alere, 4 urteko zigor hori gaur jartzea posible izango litzateke bata automatikoki jetxi egin beharko litzakeela baita ere zigor minimo hori. Ez dakite ulertu dan edo ez, baina oso komplikatua da benetan juridikoki eta gertatzen dena da daudela interpretazio desberdinak, baino ez lege hau delako, baizik eta beste edozein legearekin arazo berbera izango litzakeela. Ulertzen duzu dena den sortu den arrabotz guztia lege honekin muinean ez? Abusua eta, nola zen, markatu, zer? Erasoa. Erasoa, barkatu, abusua eta erasoaren arteko distentzio hori ezabatzen du? Baina hori ez da arazoa. Hori ez da arazoa. Berdin dio, egia da, zigor batzu jetxi direla, hain zuzen ere, abusoak erasotzat jotzen direlako gaur egun. Eta orduan, abusua nolabai betidanikan delitu leunagoa edo txikiagoa izan denez, jetxe behar izan dira
zigorrak proportzionaltasuna eta oreka bat mantentzeko. Baina hori ez da arazoa, ez da batek uste duela abusuak ez direla horrela zigortu behar, edo hori ez da arazoa, arazo da oso teknikoa, esan dudan moduan. Eta gertatzen dana da, lege honek ez zeukala xedapen berezirik hori argitzeko, eta ordu zalantzan da, zigor kodeak, 95eko zigor kodeak zeukan xedapen berezi bat aplikagarria dan edo ez une honetan. Bueno, esaten dut, askatasunaren aurkako, askatasun sexualaren aurkako zigorrak ez balira eta beste delitu batzuei buruz arituko bagina, momentu honetan, nik uste dut, arazo juridikoa berdina izango litzakeela. Bai, eta ez dut ulertzen ez, sortu den iskanbila, ez dut ezertan ulertzen, eta esan dut gaur egun horiek dira aplikatzen ari diran zigorrak, urriaren 7tik aurrera burutzen ari diran, eta etorkizunean zoritxarrez burutuko diran delituei, eta ez dut ulertzen zergatikan sortu den hau guztia. Nik uste dut oso konstiente zala berdintasun ministerioa, baita justizia ministerioa, baita ministroen kontseilu osoa, baita ere horren alde egin duten diputatu guztiek, zigor batzuk jetxi egiten zirela. Denek zekiten, eta orduan ez dut ulertzen momentu honetan zer gertatzen den. Eta gainea, oso desegokia iruditzen zait, legearen fokoa jartzea bakarrikan zigorretan, zigor kodean edo kode penalean sartu duen edo eragin duen aldaketan, nik uste dut legea oso lege ona dela, guztiz beharrezkoa, ezinbestekoa zela lege hau, eta emakumeak babesten direla ez bakarrikan kode penaletik, baina kode penaletik ere bai, ez dezagun pentsa momentu honetan inolako babes penalik gabe gaudela emakumeok, baizik eta lege honetan baita ere jasotzen dira beste hainbat babes mota eta esparruak oso zabala da, horregatik handa lege integrala, eta beraz, nik uste dut hori dela hain zuzen ere azpimarratu eta baloratu behar dena. Bai, hori esan nahi nizun ez da, aurrera pauso bat izan dela zigor kodetik abusuaren termino hori ezabatu izana, eta zenolako intentzionalitatea egon daitekeen orain foku guztia honetan jartzearekin, ez? Nola ikusten duzu, nondik etor daitezke basalak eta guzti hauek orain? Ze intentzio egon daiteke? Ez dakit zein dan, baino asmoa, ez dakit zein dan helburua, baina badakit edabide gehienak hor sartu direla, ez da? Eta politikoki ere erabiltzen ari dela hau, baita ere berdintasun ministeriotik eman den erantzuna iruditu zait beretan txarra epaileen aurka egitea, eta hor ez dago arazoa. Nik uste dut horrek merezi zuela erantzun oso positiboa, oso pedagogikoa, bai berdintasun ministeriotik, baita justizia ministeriotik ere, hor isiltasun osoa dago ministerio horretan, baina nik uste dut ez dakit, zein da asmoa, helburu politikoak argi daude badaudela baita ere, eta interes politiko asko, baina nik uste dut bere fokoa, gure helburua beste bat izan behar duela, ez da. Zoilik baietz da baietz legearen interpretazioak ireki du sexu erasoengatik espetxatutakoen zigorrak berrik usteko aukera eta zenbait epaiek zigorrak murriztu dituzte. Beste batzuek aldiz ez edonola ere, eztabaida ireki da eta bi korronte dira nagusi. Batzuek diote legea erreformatu behar dela eta beste batzuek aldiz ezetz. Eta testuinguru horretan etorriko da azaroaren 25. Hau da, emakumeen gaineko indarkeria salatzeko eguna. 2008ko urtarriletik irailera arte, indarkeria matxistari lotutako delituak 14,6 hazi dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Alegia ertzainak indarkeria matxistarekin lotutako 4.511 delituren berri jaso zuen Euskal Jaurlaritzak jakitera. Eman duenez, Nafarroan bestalde urtarrila eta iraila bitartean egunero 5,2 salaketa jaso dira eta urteko bigarren hiruhilekoan delituak 11,7 hazi dira. Hala, azaroaren 25ean Euskal Herriko mugimendu feministak kaleak hartzeko deia egin du. Beldurra eta kontrolen aurrean justizia feminista lelopean. Eskatuta gaude. Urteak daramazkigu indarkeria horei guztiei aurre egiteko antolatzen eta borrokatzen. Badakigu hori dela bidea.
gure arteko sareak eraiki, elkar zaindu, borroka komunak martxan jarri, ardurak hartu, gizonak interpelatu eta sistema errotik aldatzeko bideak eraiki. Autodefentsa feminista da horretarako dugun tresna eraginkorrena, eta antolakuntza feministaz boteretuko gara. Gizonak aipatu ostean, gaurko egun honetan ezin dugu esan gabe utzi gizonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen. Beraz, emakume trans eta boierok dei egiten dugu azaroaren 25 eta 26 Euskal Herriko kaleak hartzera. Oso rotuta dago, Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere. Mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta zalantzari gabe gazteekin modu berezi batean, lan berezi bat egin beharko dugula. Belaunaldi berrietara erreparatzea ezinbestekoa izango da. Biolentzia matxistaren arazo honetan gizonezkoak eta badaude, eta gizonek nolabait interpelatu egin behar dietela beste gizonei, ezetza horretan ere, jarrera egoki bat emateko. Dudarik gabe, ezagutzen duguna da, izeber punta horretan dagoena. Eta berdintasun politikaren bidez, jakin badakigu, azpian dagoen guztia, azaleratu egingo dela. Horretarako ere prestatuta egon behar dugu. Nola prebentzioa, sensibilizazioa eta tresna guztiak martxan jarriz, modu paraleloan eta indarkeri kasuak eta erasotuak diren emakumeak hartatu egin behar ditugu eta erantzun egin behar dugu modu egoki batean, baina aldi berean prebentzio lana eta sensibilizazioa gure gizarteari mesede egingo diona eta hortxe esan dugun bezala benetan modu eraginkorrean eta modu erreal batean berdintasuna lortzeko. Deseraik egin behar ditugu, orain arte iraun diren eta eredu desegokiak gizon eta emakumen arteko harremanean erabili izan direnak eta eredu berriak, berritzaileak behar ditugu. €1000 eskaz, hori da Bizkaiko ehungintza, larru eta unitako eta merkataritza orokorreko langile askok jasotzen duten soldataian gutxiago ez bada. Lan baldintzak guztiz prekarioak dira eta beharginak nazkatuta daude. Nosotras decidimos empezar las huelgas porque la situación que tenemos salarial es muy precaria. Entonces tenemos unos salarios a jornadas completas muy bajos. 2019an hasi ziren 3 itunak negoziatzen eta hori dela eta aspaldi dituzte soldatak izoztuta. Si continuamos en esta situación, no vamos a poder llegar a final de mes, que ya de hecho no llegamos muchas de nosotras. Sektorea oso feminizatua da, soldatak €1000 eskazera heltzen dira eta askok lanaldi partzialak dituzte gainera. Oso sektore prekarizatuak eta feminizatuak dira, oso soldata basuekin, lanaldi partzialekin batez ere, eta orokorran bizitzen ari garen bizitzaren garestitzearen igoerak bereziki kolpatzen ari diren sektoreak dira. 20, 24, incluso hay trabajadoras de 10, 15, 12. Entonces, claro, a nosotras que no nos suban el IPC nos supone mucho, porque a final de mes los salarios de compañeras pueden llegar a ser de €500. 3 urte baino gehiago daramatzate 11.000 langile ingururi eragiten dien lan hitzarmena negoziatzen. Denda txikiek ez dutela KPIa igo nahi dio patronalak, hala ere handiek egoera baliatzen dute. Zenbait merkatari txikik euren kabuz igo baitute. Hala enpresek irabaziak dituzten bitartean langileen soldatak izoztuta jarraitzen dutela ohartarazi dute. Todos son excusas, supuestamente los empresarios no ganan dinero, entonces no pueden pagar los IPCs. Porque los números están ahí, los números de la mayoría de las empresas son de beneficios, entonces está claro que sí pueden subirnos, pero no quieren hacerlo. Halaber, Sekobi eta Bilbo dendak elkarteek osaturiko patronalak erabiltzen duen santaia salatu dute. Prest daudela KPIaren araberako soldata igoerak emateko, baldin eta guk moldatzen badugu gaur egun kobratzen den antzinatasuna, gaur egun 4 urteko bakoitzeko sektore hauetan kobratzen da
urteko, momentu horretan daukagun soldataren 100%. Planteatzen digutena da 100% izaten jarraitzea, baina beste oinarri bat hartzea, hau da, eguneratu gabeko oinarri bat hartzea. Horrek egia da, urte batean edo bitan ez dakala eskuratzea almen galera handia, baina epe luzera bai dakar. Bai dakar alde handia dagoelako, mobilizazio guzti hauetan mahai gainean jarri dugu guretzako udako larun bat arratsaldeak oso garrantzitsuak direla. Azken batean merkataritzak eta ordutegi komertzialek daukatena delako bizitzarekin oso uztartzeko oso zaila den bizitza laboral bat. Y son días en los que no hay suficiente beneficio porque no hay gente que entre a las tiendas como para tener las tiendas abiertas. Horrez gain bajen osagarria ere kentzea proposatu du patronalak. Pondría pues todavía más precariedad para las trabajadoras. O sea, el no poderte coger una baja porque no vas a cobrar pues eso, tu salario íntegro. Y si ya no llegabas ni a 1.000 euros, pues imagínate si nos quitan el complemento IT. O sea, sería horroroso. Entonces, ¿qué tendríamos que ir a trabajar? ¿Enfermas? Zer ari da gertatzen euskararekin udalerri euskaldunetan? Esan duzun bezala, aztertu ditugu 2021eko zentsuan gora bera horiek, eta, ikusten ditugu hainbat argitzal, kezkatzeko badare arrazoiak, baina, pixka positibotik hasteagatik edo, aipatu nahiko nuke, gero eta udalerri euskaldunan gehiago ere badagola EAN, eta horietako gehienak UEMako kide direla, eta horrek adierazten digula, euskaldunon lurgune hori gero eta zabalagoa eta gero eta sendoagoa badala. Baina horrek ezin gaitu itxutu eta bigibistakoa dan galera nabarmen hori aipatu gabe ezin dugu gutzi. Ezagutzan berako joera nabarmena da, nabarmena izan da, pixkat esango nuke azkenen gurtan eten egin dela ezagutzaren berazko joera hori, baina ez dugu lortzen eteteaz aparte berreskuratzea, eta ezagutzan pixkanaka gorako urratsak egitea. Eta horrek ekartzen duguna azken finean, udalerri euskaldunetan euskaldun ehunekoa edo euskaldun dentsitatea gero eta txikiagoa izatea. Beste datu bat ere plazaratu duzu, eta horixe da, geroz eta txikiagoa dela euskara lehen hizkuntza dutenen proportzio hori. Datu honi zein azalpen aurkitzen diozue? Azalpen bat baino gehiago, ez? Hasiera baten igual, pentsa daiteke transmisioan egon daitekeela arazoren bat, hau da, belaunaldi batek hurrengoari, ez? Euskararen transmisioa ondo egin ez diola edo, baina ez dugu uste hori danik arazoa, uste dugu udalerri euskaldunetan, beste edozein eremutan baino gehiago transmititzen dela euskara, bai ikusten dugu egon dien biztanle aldaketak, ez? Edo biztanleen joan etorriak horrek berak izan dezakela eragina handia, ez? Batetik hori, eta bestetik hainbat herriren tamaina handitzea ere, ez? Inguruko herrietatik bizitzera etorri direla eremu euskaldunagoetara hainbat pertsona, ez? Horrek eragin diguna da eremu euskaldunetan erdaldun gehiago egotea, eta uste dugu ere horri baten euskaldunen profila aldatu egin dela, ez? Euskaldunak lehenago gehiago baldin baziren lehenengo hizkuntza bezala euskara zeukatenak, ohikoagoa da, ez? Bigarren hizkuntza euskara dutenak edo erdaraz erosoago jarduteko ohitura hori dutenak. Hor, nik uste dut bi hiru kontu horiek danak batera behar diela pixkat ulertzeko joera aldaketa hori. Etxeko erabilerari buruz ere hitz egiten du, kaleratu duzuen txostenak, zein da argazkia? Argazkia egizan da larritzekoa da, ez? Hor, esan baldin modulen ezagutzaren beherakada hori poliki-poliki
gutxitzen edo ez, gelditzen baldin bada, nahiz eta ez lortu hori berreskuratzea, atzerapasu nabarmenak eman dira erabileran. Adibide bat jartzeagatik, 1991an 80%ko ezagutza mailarekin 181 baldin bazan erabilera, 2021an 184ko ezagutzarekin 59koa da. Hau da, proportzioan atzerakada hori esango genuke askartu egin dela, ez? Eta hala ere, nik uste da aipatzekoa dela beste edozein tokietan baino gehiago erabiltzen dela udalerri euskaldunetan euskara, baina orokorrean ikusten dugu joera negatiboa dela, ez? Hori zerk azaldu dezake, lehen esan bezala, faktore bat baino gehiago, ez? Faktore bakarra baldin balitz, begola erresago izango litzake hor neurriak hartzea ere, baina, batetik aipatu duten, hasieratik aipatu duten ezagutza txikiago horrek, euskara erabiltzeko aukerak ere, neurri baten mugatu egiten ditu, ez dago hainbeste espazio euskaraz jarduteko. Bestetik, lehen hizkuntza euskara espaldin bada, edo jende gutxiagoren lehen hizkuntza baldin bada euskara, espazio gutxiago egoteaz gain, erosotasunean edo ituretan ere horrek izan dezake eragin negatibo bat, ez? Eta gero bestetik, bizimodu aldaketak, ez? Orokorrean udalerri euskaldunetan ere, bizimodu aldaketak eta herritarren ohituran aldaketak egon baldin badira, horrek ere eragina izan dezake euskararen eguneroko erabilera hortan. Hauxe, beraz, diagnostikoa aipatu dugu ere Euskaraldia dagoeneko martxan dela, beraz ere horretan eragiteko aukera aproposa, ez da? Bai, nik uste dut, udalerri euskaldunetan ere ezinbesteko ekintza edo ariketa proposatzen digula Euskaraldiak, badakogulako guk ere zer hausnartu, sarri udalerri euskaldunetan dena egintzat emote hori ere, arazo izan da, arazoak ez identifikatzea bera ere arazo bat badalako, eta badakogulako guk ere zer hausnartu eta nola eragin gure eguneroko hizkuntza ohituretan, eta nola egin dezakegun egunero euskara pixka gehiago erabiltzeko. Nik uste dut, herritarren aktibazio alde hortatik ezinbestekoa dela. Badakigu Euskaraldia ez dela izango euskararen erronka guztien irten bidea, ez dela barita magiko bat izango, eta horrekin batera beharko dela beste kontu batzuk, herritarduntzeakin eta aktibatzeakin batera ezinbesteko izango dalako politikak aktibatzea eta benetan errotiko politikak egitea, egiturazko neurriak hartzea, bai hizkuntza eskubideak bermatzeko eta baita egunerokotasunean euskara eroso gehiago erabiltzeko espazioak edukitzeko. Esazu hitz bat sendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Erronka hau ez gorde golkoan, jarraipen txiki asko da jokoan, martxan ipini ahotsa belarri, ari entzunari. Erronka hau ez gorde golkoan, jarraipen txiki asko da jokoan, martxan ipini ahotsa belarri, ari entzunari. Beraz nere txiki polit, zuk behar banauzu behar, hartzazu lasai titia eta lasai egin negar, ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar. Ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar.
asalariatasuna fundamentalmente es clase trabajadora y capas populares. ETA-MIPE es un grupo que ha hecho una vida intensa política. Es una forma de hacer política la que hace ETA. A nuestro pueblo para que se evite que esta escalada de sufrimiento, de muerte, de dolor acabe anegando a nuestra sociedad. Hogeita hemezortzi eta hogeita hamairu urte pasa dira estatu terrorismoak gaurko egunez Xanti Bruar eta Josu Muguruza erail zituenetik. Orduaz geroztik urtero elkartu izan gara hemen bertan eta Errekaldeko plazan, beren izenak, beren memoriak eta beren ekarpenak gurekin jarraitzen dutela aldarrikatzen. Ta dagokigu xede, zail bezain simplea, historia kontatu eta egitea. ETAren aurkako borroka estrategiaren aitzakiapean, proiektu politiko legitimo bati aurre egiteko giza eskubideak urratu dituztela aitortzea eskatzen du. Xantiren proiektua, Josurena, dagoenako ez dauden beste hainbatena. Gaur, hemen biltzen gaituen berbera. Imaginatzen du. Desde el primer día las madres lo calificamos a Macri con lo que sentíamos, con lo que pensábamos que era, y fuimos muy criticadas porque dijimos desde el primer día que Macri era nuestro enemigo, porque era enemigo del pueblo. Hicimos marcha de resistencia y caminábamos sin parar con ese afán de las madres las 24 horas, que no hay otra manera de calificar a estos grupos de asaltantes que vienen a querer llevarse la patria. Y la patria es nuestra. El amor a la revolución que tenemos las madres está intacto. Y hacer este acto aquí en la plaza, el primer día que todavía no había asumido, es un acto revolucionario. Y lo hicimos pensando en nuestros hijos, pero también pensando en ustedes y en los hijos de ustedes. Porque la pelea de las madres es para dejar a los hijos de ustedes un país mejor, como soñaron nuestros hijos. Arazo nagusia da gure komunikazio virtual guztia pertsona baten esku dagoela eta oligopolioen esku dagoela. Ez daukagula beste forma bat komunikatzeko enpresa hauen azpian gertatzen diren interakzio ez gain, eta uste dut hor jarri behar dela fokoa.
Egia da Twitterrek askotan jokatu duela progresiaren alde, nolabait, protesten alde, edo pertsona ezberdinak komunikatzearen alde, eta egia da horrek ondorio positiboak dituela, baina askotan tentazio daukagu Twitter eta horrelako plataformak neutraltzat hartzeko, ez? Eta nolabait, esparru zuri bezala hartzeko, eta hori gezurra da. Horren atzean badaude interes enpresarial batzuk, horren atzean badaude interes pertsonal batzuk, eta hor jarri behar da fokoa momentu honetan. The Scottish Parliament does not have the power to legislate for a referendum on Scottish independence. The court will now adjourn. Eta ziur gaude, gaur espada bihar berriro erreferenduma gauzatuko dutela. Ziur gaude moduan, Euskal Herritarrok ere hori egin eta lortuko dugula. Alde batetik, autodeterminazioaren auzia Europa mailan ere jokatu behar dela, eta Europak ere baduela horren inguruan zeresana berresten dugu. Gora Usantzolo, zorionak! Zoriontzeko berba bakarrik dauz, ospatzeko egunera, ospatzeko, negarreiteko, besarkak emoteko, esateko, ostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator, da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gora Usantzolo eta Usantzolo herria da. Egungo krisi sistemikoa salatzeko Euskal Herriko eskubide sozialen kartak deituta, milaka herritar kalera atera ziren larunbatean Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Izan ere, soldaten eta prezioen arteko arrakala gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian, eta horretaz jabetuta hori gogor kritikatu zuten langileek eta pentsiodunek. Arazoentzako premiazko irtenbideak eskatu zituzten gainera, soldata eta pentsioen erosalmena berreskuratzea eta horiek KPIaren arabera igotzea. Pobrezia igotzen ari den fase bat bizitzen ari dugu, eta fase hori gertatzen ari da 3 arrazoi ezberdinengatik. Batetik, soldatek erosalmena galtzen ari dutelako, bestetik, elikagaien eta energiaren prezioak igotzen ari direlako, eta azkenik ere badagoelako interes tipoak gero eta altuagoak direlako. Eta guzti hori gertatzen ari den bitartean ikusten dugu nola bai
IBEX 35 enpresak eta baita bankuek ere beraien irabaziak biderkatzen ari dituztela urtez urte. Euskal Herrian bi herrietatik bat bizitza duin baterako diru sarreren kopuruaren azpitik dago. Pobrezia edo pobrezia arriskuan dauden jende kopurua igotzen ari da. Gainera emakume aurpegiarekin. Zenen ez ziren bakarrik planteatu pentsioen eta soldaten kontua. Baizik eta zerbitzu publikoarenak, etxe bizitzarenak eta beste hainbeste errebindikazioa. Aspaldidanik saiatzen ari gera beste kolektiboekin, langileekin, emakumeekin, gazteekin, amankomunean ekin batzuk garatzeko. Klima larrialdiaren eta beroteen ondorioz, lehorte latza izan da iraganudan Euskal Herrian ere bai. Iparraldean esaterako Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri zuen Ipar Euskal Herriko 95 herritan, eta zenbait neurri bete behar izan zituzten herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak zituzten, eta guztiz debekatua zen ibilgailuen edota etxe aurrealdeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Bada zenbait herritar kexu dira eta salatu dute murriztapen gogor horiek laborariek pairatu zituztela bereziki, bero handiarekin batera ureztatzeko zailtasun handiak sortuz, asko uzta galdu zituztela. Egoera horretan baina Ipar Euskal Herriko golf zelaiek inolako arazori gabe eta biziki murriztapen ahulekin funtzionatzen jarraitu zutela adierazi dute. Horiek ala asteburuan arrangoitzen zenbait lagun elkartu dira golf zelaian baratzeba simbolikoki landatzeko asmoz. Gazteek planetaren eta klimaren alde duten konpromiso handia berretxina izan dute eta deitoratu bizi dugun larrialdi klimatikoan aberatsek eta gobernuek duten rola. Lurra, ura eta baliabide oro lantzen dituenarenak direla aldarrikatzeko baliatu dute ekimena. Krisi klimatikoaren aurrean instituzioei eskatu diete egiazko neurriak har ditzaten kalteak eteteko. Amaitu berri den COP27 goi bileraren bueltan azpimarratu dute herrialde aberatsei dagokiela sortu duten hondamendi klimatikoa onartu eta konpontzea. Ostera Euskal Herrian energiaren arloan ere burujabetzaren aldeko urratsak beharrezkotza jo dituzte energiaren banaketa justu eta eskuragarri bat behar dela adieraziz. Hiriburuko ikastolak negua berogailurik gabe hasi behar izatea deitoratu dute eta gazte guztiei deia luzatu diete ama lurraren alde borrokatzeko. Kaixo, gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatuzte? Goazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Hormairu diena, Uharten gainera pila badaude. Hori da.
Aritz, Egunon. non gaude? Bueno, Uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantza nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uharte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uharteko inauteriak. Orain nahiko nuke denbora gelditzea, natura bizia sentitzea beti. Klima aldaketaren borrokari dagokionez, anbizio eta zehaztasun handirik gabeko akordioarekin amaitu da COP27 goi-bilera Egipton. Adostu dute aldaketa klimatikoak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortzea, baina funtsa hori nork hornituko duen eta zenbateko balioa izango duen hori ez dute zehaztu. Akordioa beraz ez da nahikoa izan. Clearly, this will not be enough, but it is a much needed political signal to rebuild broken trust. Europar Batasunak eta klimaren aldeko elkartek ere atxekabe azaldu dute aurrez adostutakoetan atzera egin delako eta gas isurketak murrizteko ez delako neurririk adostu. Aurrera pausorik ematekotan klima aldaketak garapen bidean diren herrialdei eragin dien kaltea ordaintzeko konpromiso hori hartu izana da, herrialde aberatsenek euren gain hartu izana. Mekanismoa garatzen hasteko talde eragileoa sortu dute, trantsizio komite izenekoa, 24 herrialdez osatua eta urtebetez landuko ditu ekimen horren funtzionamenduari eta finantzaketari buruzko xehetasunak, 2023ko COP28an onartzeko. Testu inguru honetan Greenpeacek aurrera pausotza jo du garapen bidean dauden herrialdentzako funtsen sorrera hori. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baleak bide ekonomikoak, ez? Noera berean dira inpaktu okerrenak jasartzen ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdi hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Dena den Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko zuzendariako hartarazi du planetak egoera larrian jarraitzen duela eta isuriak murrizteko konpromiso zehatzik ez dela jaso COP27 goi-bileran. Ikusi beharko da beraz datorren urtean Dubain egingo den COP28ko goi-bilera nola joango den. Azken astean tentsioa goraka egin du, Polonian jartitako misil baten ondorioz, NATOko kide baten eremuan lehen hildakoak izan zirelako eta alarma guztiak piztu zirelako. Dena den, misilaren berri lehen aldiz izan genuenetik ona, zer nabarmenduko zenuke, bai informazioaren aldetik, zein gertaeren aldetik ere? Bueno, lehenik eta ben informazio aldetik, klasiko bat bilakatu dana gerra honetan, ez da? Mendebaldeko hedabideek zuzenean Errusiari egotzi zioten eta informazio askorik ez geneukan. Halere horren araberako badirazpen asko entzun genituen Europako zenbait liderren artean, hedabideen artean, eta bereziki Poloniar eta Baltikoko herrialden artean. Eta gero ikusi dugun bezalaxe, azkenean etzan errusiarra izan. Hori azpimarratuko nuke batez ere informazioari dagokionean. Bestalde, gertaerari dagokionean horrelakoak gertatzen dira gerra egoera batetan. Kasu honetan ez da izan Errusia, izan zitekeen, beti ere bombakatzen danean herrialde bat, herrialde horretatik kanpo dauden lurretara iritsi daitezke bombak. Horatu dezagun 1989an, NATO Jugoslavia bombakatu zuenean, bombak iritsi ziren eta hildakoak sortu zituen, besteak beste Bulgarian eta Sofia bere hiriburuan, ez da. Orduan, Errusia izan ziteken bai, baina netzan izan, eta azkenean Ukraina izan zen. Kontua da horrelako
egoera batek sor zezaken arriskua oso handia zala, eta batzuk bazirudien pozik zeudela. Errusia izan zitekeelako edo. Ameriketako estatu batuetatik askar, ordu gutxitan atera ziren eztanez, zuhurtzia eskatzen behintzat, argitu arte ez, noren azten misio hori, edo era askarrean ere agertu zen misila errusiarra etzela eztanez, zure iritziz, hain askar, ez, hain era askarrean agertu izan da misila errusiarra etzela, baiestatzen zeren isla izan zen hori. Zuhurtzia hitz egin daiteke, zeri erantzuten dio? Dudarik gabe hor, esango nuke 3 herrialdek zuhurtzi handiarekin ibili zirela, batez ere beraien gobernuak, Parisen eta Berlinen etzen ezer esan, hasieratik, isilik geratu ziren, seguruenik informazio gehiago eduki arte, jakinik Errusiar misilak baldin baziren, egoera arriskutsua izan zitekeela. Izan zitekeelako arrisku nuklear batentik gertuen egon garen unea, seguruenik Kubako misilen garaitik. Dozen kasutan, hor Amerikako Estatu Batuetan ere gobernuari dagokionean bazirudien zuhurtziaz ere aritu zirela, eta azkar alboratu zuten Errusiar hipotesia, seguruenik jakinik Errusiarrak izan balira, eta jakinik Poloniak eta Baltikoko herrialdek eta Ukrainak duten gogoa gerra eskalatzeko, gerra goratzeko, egoera oso arriskutsua sor zitekeela. Argi dagoena da guztionekin, Ukraina bakarrik gelditu dela, misila Errusiarena dela esatean, honek zein eratara baldintzatu dezake gerraren bilakaera? Garbi dagoena da, Ukraina erridikuloa egiten ari dela momentu honetan. Hori Amerikako Estatu Batuetatik ere adierazi izan da, azkeneko gunetan, ez da? Hain zuzen ere, tematzea honetan ez dakalako zentzurik, garbi dago, datu guztiak esaten dute argi eta garbi, defensa aereo antimisil bat dala eta Ukrainarra dala. Beraz, alde horretan tematzeak ez dio mesede egiten Ukrainari, eta horrela adierazi diote mendebaldeko zenbait edabide eta gobernuetatik. Hortik aurrera zertan eragingo duen gerra honetan, badirudi oraingoz duela eragingo, Ukraina izan baita, eta Ukraina, naiz eta kasu honetan bere misilak Polonian erori, NATOko herrialde batetan, garbi dago NATOk ez duela erasotuko Ukraina. Izan ere, Ukraina NATOren zerbitzurari da gerra egiten momentu honetan Errusiaren kontra. Beste berri bat ere, egunotan heldu zaiguna, hori da Nord Stream gazbidarekin lotutakoa, hain zuzen ere matxuraren arira ez, Suediak lehergailuen arrastoak aurkitu dituelako bertan, zer esaten digu honek? Jakina da zer gertatu da Nord Stream. Falta zaizkiguna da datu zehatzak, baina garbi dagona da hor eraso bat egon zala, eta datu horiek hori konfirmatzera datoz, falta zaiguna jakitea nork egin zuen eraso hori, besterik ez, eta nork egin zuen hori ere badakigu mendebaldeko aliatuen artean begiratzera eramaten gaituela. Eta hori da falta zaigun informazioa, besterik gabe, Suediak bestalde ere askotan iragarri du ikerketaren datuak ere sekretupean mantentzeko borondatea izan dezakela, segurtaz ze datu diren. Alemaniak berak ere antzerako adierazpenak egin ditu, beraz, garbi dagoena da, erasotua izan zara Nord Streama, kontua da nork erasotu zuen, garbi dagoena da, erasoa etorri baldin badan unbaitetik mendebaldetik edo mendebaldeko aliatuetatik etorri dela. Eta hori argitzea, ez dakigu inoiz jakingo dugun benetan nork egin zuen. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurreikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke.
Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurreikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonez sartzea eta Molino errekastoa bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babestiko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaien artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko hormaia erregulatzeko. Gasteizko Oian Eder Euskararen Etxeak eta Gauekoak programak abiatutako batera kultur proiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoaren proiektuak. Aritz Ibarra Agirrezabal ilustratzailea dago eleberri grafikoaren atzean. Gasteiztarrak urte eta erdia eman du bere lehenengo eleberri grafikoa dena marrazten. Ibarrak Fernando Sánchez Aranaz historialaria eta Martin Txipia elkartearen laguntza izan du. Gure historiaren pasartea oso ezezaguna da zoritxarrez gasteiztarren artean eta euskaldunen artean oro har, eta komikionen helburua apur bat da egoera iraultzea eta gertakizun hau gizartaratzea. Komikian Gasteizko setioa eta bere testuingurua saltzen dituzte. Hiriaren aurkako erasoaldia Alfonso Zortziak buru zuen, Gaztelako Erresumako gudarosteak burutu zuen. 1189-1200 urteen bitartean, Nafarroako Erresumaren mendebealdeko lurraldea konkistatzeko kanpainan, Antzo Zazpia Nafarroakoaren garaian. Gasteiztarrek zuarki defendatu zuten hiria, bertan gotortuz eta setio 8 edo 9 hilabetera luzatuz. Irakurlea defentsa ikaragarri honetan murgiltzea da asmoa. Txiki geratu da leidorko holtza, etzegon hilara motza, ta geldiegoteko hotza,
Bertsioz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Bertsioz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Nik uste nuen atariko hau gipuzkoar mito bat zela, ta entzuleak kontratupeko figuranteak zirela. Zinema oso bat bertxotarako nork betetzen du bestela, baina ona igo taitortu behar dut konbentzitu. Bizirauteko gogo eta izia, adorea nire erkainetan. Agian zilarrezkoa naiz, nire mundu krizira oitu naiz. Agian izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitzazpian... Nuke gainera ospakizuna bere dimensio guztietan hartzea, azoka. Bai landako gunean, bai guneetan, eta bai herrian bertan ere bai. Azoka berreskuratu nahi dugu, giroa berreskuratu nahi dugu, eta jaia ere berreskuratu nahi dugu. Bederatzion eta 30 nobedade inguru aurkeztuko dira baten. Aurten urte berezi izango da hau txeliarentzat, 15 urte beteko baititu, 2007 urte hartatik, eta 2007 urte hartan, Durango azoka, Basaberos eta gure bat baino gehiago